momentu honetan jende asko Iruñan dago kalean. Ez daukate jantokirik asko, beste batzuk bai, baina kalean daude. Eta aterpe honetan plaza asko libre daude. Eta horregatik dagoen hotzarekin harrituta gaude eta eskatzen dugu aterpea irekitzea. Aldatu dute duela gutxi protokoloa eta urte bat baino gutxiago Iruñan daudenentzat ez dago aterperik iaia inoiz. Oinarriak oso estrituak dira eta dagoen hotzarekin ez dute aktibatu protokoloa. Orduan horregatik eskatzen dugu aterpea irekitzea. Hementxe ohe pilo bat daudelako eta iaz ere ireki zuten Damas Apostolikaz aterpea. Orduan eskatzen dugu bai udaletxeari eta bai gobernuari. Zehose egitea emergentzia humanitaria batean gaudelako. Haiek dira pertsona gu bezala. Gainera batzuk asko esan dute oso bide gorria ona ailegatzeko. Oraintxe gehienak daude paperari gabe eta kostatzen zaie urte batzuk lortzea. Alde batetik keja tradizionala eta bestetik sartu dira bi pertsona barrura etxanda geratzeko, errebindikatzeko haiek ez dira mugituko. Orduan hori barruan daude momentuz eta polizia municipal sartu egin da, baina eta esan dute botako dutela laizter, baina momentuz daramatzaten ez dakit ordu bat edo, barruan. Derecho al techo! Derecho al techo! Máquina! Derecho al techo! ¡Derecho al techo!